aspaldiko. Baina motel, hause pozamateiakena, zer muzinazio. Segiai. Hemen txe, beti komun. Ai, zearen, galduta eo. Zeik edik goioritar batek azpeitin goizuko orduota. Hoxe esatean dike, zeiten dian dike hemen. Jai, nire lehen gutzu eskontzen den loiolan. Ta nire maztei okurritu zaio, azpeitia etorri bertzola inorreztea. Ta zea, Itzaltzen bai apainen gertugu. Jupa, hola. Baina nire maztei burun jarri zaio, azpeitia etorri bertzola totore jartzea. Hemen get, azpeitikak diferente horazteiela eta bakik, azte oso jota zu hortan aikpek, ta zer sorteiak. Ezan lak ikusten hemen ezita, nire mazta moñoña jartzen nahi da baina, kotxe hartzen dikonak, harriko jasintak, ibak izainan harriko jasintak. Nola ez diat baizautuko harriko jasintak? Bazen esertziak, ondoko kale honetan goierretan batek ikusteko japaineria aukela. Ibakik, azpeitik beti izan edotorea. Baina ze kaletan zoki japaineria? Hemen unbai parte zaren daula esan dit. Ta izena berriz... Kontxo, nitxok akordatzen ba? Abai, akordatzen nitxok, zua izena omendik, zua. Ta nire Andrea bezalaxe, doktore, joan behar diat, zer garraio geho? Ondo irritzen zatek, nik ezagutzen diat bertako txikondea. Idoia, baina oanikan oso ezek, ez da marrakaterik itzen. Azekean bai, oizte bikela, baina egun berezia eta ez tedean du iritsi nahi. Lasai, haini behatzitor dituk eta nila onduko jatik japaineria. Estimatzeiat lasaitu eramandiak. Hortzeok, horkat taberna eta kafetxa tartxa hangatuk, gure gaztetako kontuin astindera erraman martziauta. Hoxe ingo ia, uste baino eta zer barko dune, bazemak inazio, bazemak! Ea nolak egunak egungar. Eguraldia ona da, beraz, jendea etxetik irtetzeko egun aproposa. Ile ondo raztuak luzitzeko aukerakoa. Egunon? Jainkoak ala ekarri, baina zu, iapainari hau emakumeitzat da. Badakit, baina nien naiz ona etorri japaintzea. Zu etorri zara ona, zure emazteari labez eskatzera. Hori ez, iapaindegian txando eskatzea berez ere egina da. Beraz, zure txan prakak zu jazteituzu. Emazteak ebai, gona eramataz aspertzen denean. Txistosoa zara geroe. Egun gogorrari aurpegiona, hoi da esan ohi dena. Baina gaur ez du gorren beharrik, eguraldi edera dakagulako. Paper hau irakurri ondoren, ez duzui esango. Ez, zergatu diozu hori. Zuretzat gaurko egun ez delakoanena izango. Ara, bere txarrekin altzatuzta. Ikusi zozu paper hau, atziendako notifikazio bada. 20.000 euro ordaindu behar dituzu. 20.000 euro! Zoratuta zaudete! Ni ez nago zoratuta. Zu ez zu mandau bat zara? Eta bien mandau gaina. Ni pozikala nibilin naiz eta berri txarri mezularia izan. Baina bestea txupatinta zaiek ane hon beharra zoro etxarren barruan. Eta zer egin aldut 20.000 euro hauek ez ordaintzeko. Hoi, ez ordaindu. Eta ordaintzen ez badut, zer gertatuko zait ordaintzen ez badut? Ordaintzen ez bazu, iapaindegian margatuko izute. Hori ez du nahi inolerez. Ez duzu nire zela ezagutzen azendako tipo haiek. Orain txeniko azendara, tipo horiek aparir ipintzera. Pantxike! Emakumea, ikaratu egin hauzu. Ez horrelako gerrizturi bota. Defunto almorpetikan jaik erazteko moduko dira zuro joiek.
Nire senetik atera nauzu haziendako kontu hauekin. Nik ez. Ez? Zure eta mandau bat izan haziendako zara. Baina, mandao, Hoi besteik ez. Zer nagusi jauna? Hazienak zauraso eman dit. Jainkoa, nire nagusia zauriturik eta odoletan. Baina, zer ari zara esaten desgraziada maske desgraziada. Nireago zaurituta eta enago odoletan esaten figuratiboa zen. Eta figuratiboa izatearen grabea da. Ai ama, zein kirtena zaren. Esan nahi dut ez ditatela fizikoki zaurasorik eman. Eskerak jainko jaunari. Beraz, altxalarna izan da. Faltxa ez, erreala baizek notifikazioa hemen dago paper madarikatu alakun. Eta paper batek ematen dizumin, nik badakizu nondik pasatzen ditudan egunero komunean nagoela. Pantxike, ez nago txontxetarako. Baina, Andrea, sablas aipatu zunen ez foto batez zauritu zaituztela pentsatu. Zer min egin dezake paper simple batek? Ai, Pantxike, zein ignorantea zaren. Jakin ezazu, paper horren bitartez 20.000 euro kendu nahi dizkidatela. Ai, ama Virginia maitea, hori besterik da, sablasa baino zerbait larriagoa. Ba, hori da esuntua, beraz, ni orain hacendara noa, kankaio alperpetal hori a poner las peras al cuarto. Hori nagusi zugatik, gogor eta aurrera. Ni aurrera eta gogo, eta zumen eta bigu. Zu hemen geratuko zara iapaindagia zaintzen, ni hacendara noan bitartean. Ondo entzun duzu, zaintzen. Zu ez era iapaintzaia, zuk ez azkizu ileak apaintzen. Zure zeregina etxe honetan garbiketak izango dira. Eta punto. Beraz, bezeroren bat etorriko balitz, bigin tratatu eta esan itxaran dezala, berean etorriko naizela. Bai, nagusi jauna. Guazen. Ni garbiketak egiteko bakarrik, ni la última mona. Horrelakorik habráse visto semejante desvergüenza. Hileak apaintzen ez dakidala esatea ere. Ignorantzita tartzen hau kankaio alokak. Tonta naizela uste du. Baina sablasoa berari eman diote. Eta ez niri. Tonta izan mardu pertsonak 20.000 euroko sablasoa jasotzeko. Hileak apaintzen ez dakidala esatea ere, herrian numero 1 nintzen zaldi hileak horrazten. Sartu aldaiteke? Bai, sartu. Zabalik aldago iapaindegia? Noski oiotz guapetona, maski guapetona. Ia pantza zatoz, batokia gokiatorri zehaotako. Ezkontza batera, amalut eta iapainera homa nahi nuke. Ezkontza bat, ezkontziozuaz, zein ondoa divertirse tokan. Ez, ni ez, ezkondua nahi. Ai, pellina, arrapatu zuen txoria, Eta, buen pajare zango zuzenarra, ez? Bueno, Najoa da? Bueno, baina xeri zaitez. Edo bestela egon zaitez zutik. Niri berdintzait bezera ongela jartzen dien. Prisa izango zu, ezta? Bezero beti tortzen nionia prisakin. Denetako prisa, eta gero hortik sortzen kanterak eta txegaleak. Bueno, baina jarri zaitez hemen lasai eginda. sentitze baina ezin naiz esei. Hori bego zara da? Horrelakoak ere gertatzen dira. Zu, eta nor debekatu izu esoitzea? Meikuk agian? Ez dut inor debekatu esetzea. Orduan zergatik ez esoitzen. Iapain dirretan normalena izaten da esoitzea. Naiz eta nire berdin izan. Zutik ala soita egote. Baina nire kasua berezia da. Kontxo, misteri horrek nire kuriositatea piztu du. Ez da harritzeko. Eta zer, ez diozu aurrean daukasun pantxekan niri zer gertatzen zaizun esango? Lotxa ematen. Ni etxekoa naiz, de konfidantza? Horrela bada, Ea, zer gertatzen zaizu putxulo nirea? gara handi bat irtentza. Non? Jesu, non irtizadan esaten horretxik ematen di lotxa? Bueno, bardun jolku ningu. Nik gorputzeko atalak aipatuko ditu. Eta zuk bai ala ez erantzungo diazu. Ados? Horrela, bai, Ea, non daukazu gara mandi hori? Buruan? ez beherago. Kuanto, berago izan behar du. Burua baina gorago ez dagoelako ezer, sombreroa izan ezik. Eta zuk ez dara mazu buruan burukorik. Zain inteligentea ezen, Horregatik esan dizut beherago. Ea, bularrean? Ez, aurretik ez, atzetik baizik. Akabáramos! Ba, sorbaldan? Ez beherago. Juan Makindan da!
popan! Bai, esmatu duzun honek. Bai, popan! Baina popa biribila. Bai, erdian, korte bat daukan hortan. Hortxe, Bueno, orduan egon zaitez zutik, moldatuko duguta. hemen. Bai, hor zaude toki egokian. Biba ezkontzori! Bai, konbidatu egin gaituzte eta. Beraz, degorra bazkaltzera erpilina. Eta senara zer, ez nola nahi zen dituzkeileak? Zerbait modernoa nahi nuke. Modernísimo, modaren azken grita egingo dizut ni buruan. Modernoa baina diskretoa ere, Kontuan izan, emakume ezkondua naizela eta 8 seme-alaben ama. 8 seme-alaba! Hori bai marka! Hori bai produktibitatea zurea! Errekomertxo industrialera eraman beharko zintuzkete produktibitatea nola gehitzen den erakusteko. Horregatik esan dizut moderno nahi dudala, baina diskretoa ere. Moderno hori da, hileak dena nastuta, hile bakoitza bere aldetik albuko erekin aserre balego bezala. Baina diskretoa, Diskretísimo zu lasai, utzi pantxikeri. Pantxikek badaki zer egin behar duen. Bai, lasai egongo naiz. Guazen lanera, kolonia apur bat botako dizut. Kolonia honek usain zoragarria dauka. Fuerteagoa jarriko nizuke, baina senarra gehiago zirikatu nahi ez duzunez, biguinagoa jarriko dizut. Eskerrik asko nire eskaria hain ondo betetzen. Bezero eta giltzen dute, hori da nire lema. Modernoa nahi duzula, ba modernoa. Diskretoa, ba diskretoa. Erdi modernoa eta erdi diskretoa, ba, ai Jesus, kostatzen zaio kolonia honen irtetea. Gogorra gaztinu beharko dut botella. Zer, minagin dizut. Minez, baina urpila gauzi zaitidunetik bera. Zer, kilikilian dizu barruan, pillina? Bueno, baina hori besterik espada. Lasai, urrapur bat erortzen dela, lasai. Okerrago gertatzen dugu aldetan, beraz, zu lasai. Bai, lasai egongo naiz. Eta senarra zer, majoa da? Ez dago gaizki. Inoiz ekartzen ez ununea, zure joio nik ezagutu dezadan. Ideia bat bururatu zait. Bota pitxin, bota por esa boquito de porcelana. Senarra ere etorri aldaiteke ona. Ia paintza! Bai, bio joan balgara ezkontza horretara eta. Noski baietz guapetona, maske guapetona. Ekar ezazut zure senar guapetoi hori ona. Eta nik nire esku trebeak erabiliko ditut guapetoia jokatzen. Senarra ere moderno eta diskreto jarri, nire zala. Zu lasai! Perla bat egin dautziko dizut senarra. Baina diskretoa, Diskretísimo, zu lasai. Roka berlari bat bezain moderna eta klausurako fraile bat baino diskretoagoa. Beraz, nirekin amaitzen duzunean, Bai, zurekin amaitu eta senarra hartuko dut nire esku trebeen artean. Horiek dira nire espezialitateak. Gizonak, jakingo bat zenun jakin. baina diskretoa, kontutan eduki. Zu lasai, roka bezlari bat bezain moderna eta klausurako fraile bat baino diskretoagoa. Baina diskretoa, kontutan eduki. Ura ere... Bai, hura de 8 seme-alaben aita da. Ikusten duzu? Hori esan nahi nizun. Ikusten duzu zein inteligente naizen? Zein argia? Zuk esan aurretik, nik neukigarri dut hura ere 8 seme-alaben aita dela. 8 hori gutxienik. Aktibitatea bintzat baduzu hainbeste mugimendu burua. Aspirina bat hartu beharko dute mendik irtetzean. Lasai, Andrea, lasterra maitzen du. Baina badakizu lan bikain batek bere denbora eskatzen duela. Kuanto? Ea, orain itzuli burua. Azken tokea eman behar dizut eta azken tokea elaztena, azken tokea. Beraz, amatzera zoaz ez da pantxike? Bai, orain nire lan bikainak bere gailurra joko du. Ea, lagundu.
santa guztiak. San Pankraziotik hasita, Santa Genovebaz bukatu arte, zein dotore dagoen emakume xarmantau. Zein moderna eta zein diskreta. Non dago ispilua? Ispilua? Zertarako ispilua? Nik ere zure artelan bikain hori nolakoaren ikusi nahi nukelako. Akabaramos! Zer? Hori jakiteko, nola zauden jakiteko, ez duzula ispiluri behar. Nahikoa duzu horra aurrean dauden jende guztiari galdetzea. Galdetu nola zauden. Hori egingo du. Nola nago raztuta, ondo? Ikusten duzu, Andrea? Ikusten duzu zer gertatu den? Nire nagusia bera ere, ahoz zabalik utzi duzu. Zu, Pantxike, baina adefesio deitu du. Zer esan edo adefesio, hitz horrez. Adefesioa? Nire nagusiak adefesioa zerbe bikain egiten dudan ari detzen dio. Ea, bagoazen. Pantxike? Behotutan abit, goiarritar bat etorri zaiti ia pantxeaka. Zu? Ia paintzen? Ze, zurola, emongo jake, behaldiko arrazkera indiot zortzi semela da ditun emakume bati. Ta nire usie, ikeatuta gaitua, ikeatuta, entzutezu bezala. Ikeata? Zer dalata? Hoxe da jakiraiko nukena, zebe montre pasatzen dan hemen. Aizu Josixo, zu ez elkatia izango, ezta? Ni? Ez da bate. Ze harrengo zutordun arrazkera modernoa. Nei, ez da. Torri, ikusiko zuzte guapo jarriko zaituten. Zer, ni? Bano hemendik. Jesus,